batzarra. Ze, klar, batzarra ere, gaur egun, ba, batzarra ditzede, baina batzarra, eniu beguke, ba, Gipuzko buru batzarra dakate, eta gaztetxeare batzarra da, eta dira, ez? Orduan, ez da, hori garbi, ze zer zan, ose izen egiten, baina, benet asko ere duela, mengo errixetan dike zenena, eta usu ez da bereziki, zan, ba, pentsatu, ba, iguelo, eta mar lagun, ba, ginen, oso bat die, ba, bakoitzei, ba, horren ez txampo, nero txarri bat, nero zuena, zuena, ba, kutxara komuta. Gero kutxa hori erabiltzen zen, ba, zute bat izaten zen nire, o kutxa hori bat ibatu, eta gabiltzeko, eno, karretera mantenu gertzini, eno, bat eman izan desortu, gara nola bat duego, eta gero egun egitura hori zena, bastartu dira azken, entzatzen dugu, gara hostiago listu egala, eta egin duguna, digu hori dela, lehenengo udaletxeko udaletxein soltatzen den, gero Gipuzkoako politikoei, gero Eusko Jaurlaritzako politikoei, gero Madridkoei, eta gero Europako ere manifestazioa. Eta berriz etxea huertan zen, huertan etortze sakuna, ba, laudena hori ma asko. Duen, dixe, laudena ez dakik usen, ba, ezin da, kalkulatu hori. Horren ezte jantxakur gaben bitiaz bien, ba, una bitxean. Eta horrek suposatzeko bat ere, ba, erabakixek hartzeko, ba, gaitasun, eza. Lehen sozien berro aldi mazan, oitxurri bat arregla gara gara ba, oso kide juntatzen zin, da benga bai, ingo dugu, uste bengo, eske buru gipretzau eta listo. Hoi, ba, papera, kanizuk, eta enbat histori izka hori zen. Eta horguen, ba, juntu nahi dute, gaur egun da duen, krisis zentzutaz eta gura, ba, bai, energetikue, bai, politika aldetik, bueno, eta nola biuzer da nomen, ba, bai ikuste gala, ba, ez egun bat ediken bestea gauza galdetzeko eri, baina bide bat izan egitela, ba, nora guzti ematen beste. Gure asmoa da, egan dugun zela asena, referentzia historiko hauek ematea edo, gure herritako dutzen dut, nolakoak dire, erran dugun ez ez, tokian tokikora tekian tokikoa, erretarren erabakitzeko ahalmena eta ardura, ez, beraien beharrak asetzeko orduan, eta olako erreferentzio batzu berri ematea, ba, gaur egun zer egin dutak egin edo aztertzeko. Eta adibidez, kasu zehatz edo praktikotara joan ez, ikusten dugu elikadurari lagutu ez, hainbat urtetan. Denetan erositako bat elikatu barela, eroditu barela, ez, neurri batean behintzat, eta azkeneko urtetan, hemen dituzkoan adibidez, ba, nola konsumo tekoizle taldeak sortu diren, elikadura tokikoa izan dadin, eta elikadura iragutu ez, nolabaiteko subirautza izan dezagun, ez? Bai, tokiko ekoizleen alde egiteko, guk, berone, kalitatezko produktuak jasotzeko, baina baita, menpekotasun hori mozteko ere bai, ez? Tokia tokiko ezanik, eta guk, zuztenean, dudeatutako zerbait, ez daukagu urrunetik ekarretakoaren menpekotasun hori, ez? Ez dugu lagu kontrolatzen nola ekoizten den, zer ekoizten den, eta nola egizten den gure gana, edo biharko egunean petrolioa garezitzen dela, eta ja, kamionik ezin zuztenean elikagaiak ekarri, bazer ekan dugu gure inguruan, ez? Ikusten dugu, bai, dinamika hori positibo bezala, nola bai, ari garela gueltatzen ez, eta elikadura gure esku hartzera, edo bintzat, urbileko bai izatera, baina aldi berean arrisko handia ere, ba, geroz eta urte batzuz baserriko bizimodua eta gainbera etorri diren bezala, ba, produktiboan ziren lurrak, zementuz eta estaldi ditugu, ez? Eta orduan, ba, nolapait, ideia hauek zabaltzea, ez? Biharko egunean, segurazki, beharko ditugu lurra horiek denan, ba, elikadura propioa izateko. Energia ari dagoen ez gauza bera, kontsumitzen ditugun energia iturriak ez dire hemengoak, eta hori ere gauza berria da, historiari dagokion ez behintzat, ez? Ba, nintzenak ito orain arte etxeak berotzen ziren etxeko suarekin, edo sukaldatzen zen etxeko suarekin. Gaur egun, elektrizitatea dela, etxeak berotzeko gasolia, gas eta horrelakoak urrutitik dato, eta, bueno, aliz menpekoa gara, eta momentu jakin batean, ez behar bat dela, edo, ja, energia iturriek ez direla iristen, eta geratzen gara gure etxeak, ba, berotzeko modulik gabe, sukaldatzeko modulik gabe, eta, ez? Hori da, menpekotasuna koroa egiten duguna, ez? Eta gainerako arloetan ere, ba, osasuna aipatzen dugu urtzi, duten dugu, kure osasuna, ba, profesionalen esku,
antzatatu gabe, ba, gu gero nere ardura bat bat dugula gure osasunean, eta bueno, azkenean ez dugu gu kudeatzen gure osasuna, baitik, bertze batzuen. Eta horrela, ba, gizarteko arlo guztietan, ez? Nola, ardura bertze batzuen eskusten ditugun edo dauden, eta hori berresokatzen eta erabakitzeko almena eta tokia tokiko erabakiak eta baliabideak izatea. Hori izan nintzateke pixka bat, ba, sustrai historikoetan bilatuz, autoan ekimena eskaintzen duena edo sustatu nahi duena, ez? Eta nik beste gauza bat nukan, enola ikusten ez dute abidez, kao, hori oso politxea da, eta goitik hemen industriaren beharra dugu, oza, argi dago, bueno, beharra, edo, arrasateko modeloa, Mondragon kooperatibaren da, badakigu gaur egun igual prostituta da gola, eta nola ikusten ez dute hortik, azkenek irugai amarkadetik aurrera abiatu zen modelo kooperatibista hori, no? Enpresa maian, ez? Eredua, el modelo cooperativa. Bueno, cooperativa, usted dice fórmula bezala, ez, enpresa bat eraikitzeko edo ekonomia jarduera bat abiatzeko eredu gisa, ba egoki irutzen zait, nolabait ere taldean antolatzen da, kideen arteko berdintasunean erabakitzeko gaitasuna daukate kide horiek eta bueno, ba fórmula gisa, ba egoki irutzen zait. Gero bertze bat da hori, ba talde honek izan duen bidea edo bilakaera edo gani horrek guz, bueno, ez dakit nire iritz pertsona zerbetetako balio duen. Gona ez irakutzen lankidetza ikertegiak egin ditu nahuznarketak eta azken hamar urtetan, ez? Bai, hango kooperatiba gintzaren ibilbideari eta talde honak eta txarra daude. Nire goz bat interesgarri dituztaiz eta da dutela mugimendu hori sortu da herri edo eskualde jakin batean, ez? Eta kultura baten baitan, herri baten izaeran. Eta orduan, hemen nire nahi batu dugun euskal kulturan berezkoak diren balio batzuek horra, nosate inguruan betetzen zirelako sortu da hor kooperatiba mugimendu hori, ez? Horrek albidetu duela. Gero, izan duen ibilbideari dagokionez, bueno, ba, alde negatiboak, erran nahi dut hasieran zeukan funtzio soziala edo gizarte aldatzailea, ba, nolapait galdu du, ja, hori ez da norabidea, ez? Eta orain, ba, norabidea etekin ekonomikoan bakarrik sustatzen da. Hasieran ere baztagoen etekin ekonomikoaren ideia, baina batez ere gizarte aldaketa ikuspegitik sortu zela ulertzen du nik, ez? Eta gero, ba, norabide hori nolapait galdu edo egin dela, ez? Eta, bueno, hala ere, orain berreki sortu den bagara egitasmoa, dut kooperatibin bagintzari estu lotuta dagoela, eta horra dibez, ba, auzolan ekimenak sustatu nahi dituen hainbat ideia biltzen dire. Azkenean da, gizarteko hainbat arlotan, ba, bertzelako ekimenak, eta bertzelako eredu bat sustatzea, ditarren parte hartzea bidetuz, eta horrela ez, eta ia lanean ari direla, ba, osasunan, ezkuntzan, etxe bizitza gintzan, eta horrelako arlo batzutan. Orduan erabat positiboa eta... Bueno, pixka bat arrasteko kooperatibei buruz modelo hortan bueno, tesi doktoral bat egin zuen persona Pasolaneko jardunaldietan egon zan, izlari bezala, ez dago hemen, behar izan zen pertsona eokiena zuri gantzuna emateko, Antxon Mendizabal, bera da pertsona edokiena, eta nahi bai duzu berekin jarri kontaktun ere bai, nire bidez egin dezakezu, genik berekin dakar derlasio zuzena. Bere eritzia plazaratu dezakezu zuri, bere gatik hartzuriko informazioaren gatik. Kooperatiben eredua prinzipioz ongi dago, nolabait zer da pertsona talde bat elkartzea eta bakoitza bere medioa jartzea amankomunean jarri dena eta horrekin aurrea eramatea, ekimen bat, kasuntan kooperatiba. Historiaren evoluzioak erakutsi du
gauza bat, ez dala hain positiboa. Eta da, teknokratia. Teknokratak kooperatibaren boterea hartu egin zuten. Denbora bat, etik aurrera, ez dakiko noiz izan zen. Baina hori gertatu zen. Eta orduan nola baiteko asambladak botoen bitartez erabakia hartzen duen hori kontaminatu bat izan zen teknokrata nagusia horiek hartzen duten erabakien gatik. Eta adibide bat, ipiniko bat oso garbia. Zahor, gara hartza. Berak, bueno, Kantelo jauna, emezitzeko, kontaktileko, zutari gauzia, erabaki bat, eman zuen. Bueno, diru laguntzak behar ditugu, ez dugu dirurik, eta orduan Espainiako Ministerio de Industriatik diru laguntzak lortzeko egin behar dugu erregeari harrera. Garaia proiektua, lehenengo harria. Ikintzeko. Eta, bueno, hori etzan erabaki asambladan. Izan zen, Kartelo jaunak erabaki hori hartu zuelako eta dolai behartu egin zuen beste guztien. Orduan, kooperatibaren eredua oso ongi dago, benetan eredu hori mantentzen balin bada. Nolai, koherente, nolai. Eta teknokrazia horri nolabait hori ez kontaminatzeko ez bat dio guztien. Eta hori da nolabaiteko asuntoa. Ez? Auzolanaren logika alde batetik eta kapitalismoaren logika alde batetik. Kontradikzio hori ematen da enpresaren barnean. Eta evoluzioak erakutsi du behar dena da mekanismoak jarri nolabait asamblada hori binkulazioa erabaki binkulantak hartzeko bermatzea. Hori da, pixka bat. Eta gero eta gehiago ikusi eginda teknokraziak ez duela aurrera pena ekarri, porque krisia teknokraziak ekarri du.